Baina bezlaria, bezlaria ipatu eta gure gombiatu aipatu behar dugu. Noski, Iñaki Ortide Villalba, alegia betagarri taldeko, ahotsa ez ezik aurpegia ere badena. Gabon, Iñaki? Gabon. Zer moduz, ongi? Oso, ondo, primeran. Ongi hasi alditu, Andra Marizturiaren jaiak. Abez batza, okago atzean. Kompetentzin latza, atzien. Lapoia, rekos, betagarri bakizu, guztio karabarrak. Hori. Estilo desberdinak, baina funtzean berdintzua. Baina, bakizu, araba patata eta ardoaz gain eman ditu alako taldeak baita. Bai, ez? Talde honak eta ja historia hundikoak, zaipatu behar da, historia baino urte eta denbora luzea dara mago honetan. Hogei urte, horantxe bete berriak ez da. Nork izango zian niri hogei urte egon nintzala musika, baina beno, horrelakoa da bizitza. Eta nork izango zian niri hogei urte egon nintzela zuen jarraitzak izaten ez dut. Bueno, jarraitzalea, zuta biok ezagutzen gara baita ere aspaldi. Begire, gara nakon, betagarriko hogei urte da danok. Hogei urte, ja, gogoratzen gara lako hasieratik, hasieratik. Bizitza erdia, bizitza erdia. Azken finean, bueno, haude taldea... Oso gazte hazi bebai, eh? Hombre, gazte hazi ginen, baina talde gutxi esan dezakete, hogei urte bete dituztela. Bide bat urratu zen duten gainera, eska musika egiten hasi zinten euskeraz, gerora ere hasi dira beste talde batzuk gixako musika egiten, baina lehenengo talde andana dago. Talde andana dago eska musika egiten, eta nola baite estilo hori jorratzen baitare. Eta bueno, besterik gabe. Iñaki, hortxe, nekatu garik, forman mantentzeko modu ona, ez da? Eskenatoki gainera dugu. Nik izaten dute, hartzen dute aerobik klase baten modura zeren. Bueno, preste egon behar duzu, horrelako espektakule emateko, eta batez ere mugitzeko eta besteko batera, ez da? Nahiko zaila da mantentzea eta hotxa mantentzea baita ere, baina, karo. Horrelakoa da gure espektakulua. Askotan guk jolastu dugu, jolastu dalako, publikoen zeuek ikusten, eta guk, hiru lau lagun batu, venga, Iñakik egiten dagoena. Eta zeuden pausu danak, geu egiten, hori jolaztia da. Asmatu egiten? Bai, bai, kirola egiten dabe, bai, eh? Ba, ez dit inork irakatsi. Ez dakit. Aterazi, zer horri. Aterazi zaidan horrela, benetan, benetan. Baina, gero, ja, hienek ez dut, baina, zu bak ez dut, nik ez dakit, antzatzen, zure. Hori ikasten da eginez, ja... Izango dira mila kontzertu inguru baitearen, ja bai, hogei urte hauetan bai. Ikusten ari garen irudiak aintzuten ere dira, hogei garren urte hurrenaren arira atera duzuen DVD-koak. Hogei urte betetzen dituenean bat klasiko izaten hasten da, edo nola da gor kontua, muga nun bihurtzen da talde bat klasiko edo... Klasikoa bilakatu da, ez da, eta horretaz, horretzegatik baitearen, badaude beste talde batzuk horren musikantzeko egiten dutenak baitearen, ez da. Nola baite gu baitere, erreparatu genuen, nola baite larogi hamarkadan egiten zen musikan, portatu ertzainako roskada eta bar, eta oingo taldeak ere erreparatu egin dute gure musikaren. Kokatu behar garelako larogi eta hamarreko hamarkadan, hau oso barria izan zen, musika esate baterako. Nik azpimarratu bebai, zuek ikusten hasieran, orain oso ikua da bebai, Paula Gañen horren beste musikari ikustie, trompetak eta saksuet eta bar, baina orduan etxan ikusten. Eta betagarri ikusten duen. Kojontrieta izango zen hola ere talde ugarietako. Ez, baina bederatzi lagun ikusten zen, bai hori katxonteo gaizan zen. Honen musikariak ziren. Musika, bai. Bazeuden bitalde, eskalariak eta betagarri. Eta guzteo hor batera hasi ginen gutxi gora bera. Nahiko zaila zen, zer jendeak ez zuen... Bueno, bera, bueno, Nafarrak. Eskalaria Nafarrak. Nafarrak, baizuek Arabarrak. Baina gara joietan, bazegoen puri-purian jebia eta lako musika. Metala. Eta beti euskaldunak izan dira oso jebiak. Osea, dinot, latzen, zutagar eta barrez. Eta gero puntu metaleroa ere izan dute. Baina eska eta musika beroa, nola baita, eta antzatzekoa, guhaten ginen Gipuzkoara, eta lehen jendeak ez zen mugitzen, jendeak ez zen mugitzen. Baina gaur egun joaten gara Gipuzkoara eta harrera super ona. Orain oso oso modan dauen musiki gainera. Bueno, esan dugu bluesek esaten zioten nahiarari. La pegatina ikusten hon gara. Sekulako taldi delako, modako taldi delako. Beste, bueno, dana ez dugu zango bai. La pegatina kun nortzuk azegon die parrandan. Iñaki, tic-tac, tic-tac. Gulanean gonden gubio. Kontatu izuete guztia, eh? Ez zuen erdien badagoelako harremana. Diego nintzen beraiekin... Aurreko gunean zeren suspenditu ditzaien Holandan zuten kontzertu bat eta etorri ziren Gasteiza. Hortze ikusten ari gara irudiak. Eta gero egon ginen beraiekin pote bat hartzen, gero etorri ziren, nik ezagunak ditut. Egia esateko oso gazteak dira, beraiek etortzen ziren gure kontzertuetara Kataluniara. Abeslariak esan dakoa, ez azian, joaten ginen betagarri ikustera. Zeren jo genuen Tafaian beraiekin, pasaren urtean, eta esan zian, ogu betagarri zaleak ginen, ez dakizero. Eta, hau, hau, hau.
zirelako, orain ez nebeltza gazta sartu dio lan la pegatina taldekoek. Bortxe, zuzeneko irudiak ikusten ari gara. Posta eskaleko irudiak, ez da? Bai, eta seguraski jendea ere erabakitzen ariko da kontzertu batera edo bestera joan, aurten adibidez kontzertuen maila nola ikusi duzuzuk. Gasteizek, bueno, aipatu behar da zuek zer horrek jotzen duzuela ostiralean, ez da? Ba, Gasteizek dauka eskaera anitza eta zabala izugarria, eta beti izan du, ez da, dinote, azken pinean zo iri txikia da, baina antolatzelen, antolatutako kontzertuen ze inguruan, elkartzen da jendetza beti, eta beti badago giroa, eta badaude kriston gune, oso interesgarriak eta politak, ez da, adibidez alde batetik Matxete Aiotz Plaza, hor egiten da euskal kultura, euskal inguruko, ozera, taldea Anetxegoien dago. Foro enparantzan, adibidez, bueno, foro enparantzan pixka bat agian ezberdinagoa da. Gaur soraia dago. Publikoa baita ere zabalagoa da. Ozera, baita ere jendearen iritziak eta jende azken finean gizarte honetan Gasteizen oso baita ere anitza da, orduan izan bardu baita ere foro enparantzan da pixka bat, ba bueno, ikuslego osoa edo ikuslego guztia joateko gune bat, ez da. Eta gero txotnak ere oso kartel polita osatu dute aurten, eta badago Gaztetxeak ere egiten ditu kontzertuak, eta jendea joaten da. Hau da, oso gune eta leku interesgarriak daude kontzertuetaz eta oso anitzak, ez? Adibidez, Gatillazo eta GBH jotzen dute gaur. Bai, bai. Eta, bueno, nik uste dute, bueno, gusto eta nahi guztietarako. Eta zuen kontzertue? Gure kontzertua 8an, jaz nire gogoratzen, oin dela 8 urte da 10 urte jo genuen foru enparantzan, eta guretzat da oso unkigarria, jotzea Gasteizen eta jotzea horrelako leku batean, hau da, ba, bueno, txoknetan jotzen badugu, adian nire gurasoak ez doaz. Ba, foruen enparantzara. Baina foruen enparantzara, haien jago dira nire gurasoak. Eta azken finean, nire gurasoak ikuslego moduan izatea hor, edo familia, ba, oso importantea da. Ardura ere, bai, handiagoa, ez da? Ardura handiagoa, bai, bai. Askotan kanpokoekin erruki gehiago izaten dugu etxekoekin baino. Hori da, hori da. Baina askotan, no, etxean jokatzea ez da erresa, ez da erresa. Baina, bueno, gogoa bintzat jarriko diozue. Etxa sinestuten. Ura edan berko dugu. Gau bai, baina atzo ur gutxi edango zenuen. Gau bai.